Gaueko ordu 2:37 pronostikoak betez, Lasok eta Albisuk 22:17 irabazi diete Elordi eta Zabaletari Gernikako Santanape pilotalekuan, binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako 12. jardunaldiko 3. norgehiagoka izan da hau, eta gogora ezagun aurreko jardunaldian, batetik Elordik eta Zabaletak erraz irabazi zietela Donostiako Atano 3. pilotalekuan Artola eta Imazi, eta baita ere Lasok eta Albisuk, baina Lasok ez zuen jokatu. Peñak jokatu zuen bere lekuan, hala ere irabazi egin zuten Iruñeako Nafarroarena pilotalekuan 22:14, beraz dibikoteak oso dinamika honean iritsi dira gaurko partida honetara, eta esan beharra dago hasieran Jose Javier Zabaleta aparteko graziarekin hasi dela. Orokorrean oso partida ona egin du, etxarrengo atzelariak atzeko kuadro horietan frontisabikain baliatu du, ia pilota guztiak gozatu ditu, Albisuri ere gaizto jarri dizkio, aurrean defentsan lan aparta egin du, eta gaurkoan etzen erraza, gero aipatuko baitugu nahi Lasok zenolako norgehiagoka jokatu duen. Hala ere, 5-1 eta ondoren 9-5 ere aurreratu dira. Elordi oso fresko ikusi dugu, eta Laso eta Albisu behar bada esan daiteke lehenengo aldiz, txapelketa honetan hasiera kaskar bat edo hasiera hau da apur bat haizea kontra izan dutela lehenengo aldiz txapelketa honetan zehar, orain artean beti hasieretan haizea alde zutela ibili dira, baina gaurkoan zenbait unetan kontra zutela ere aritu dira, ezta? Hala ere berehala berpiztu dira, lehen etenaldira 12 eta 11 iritsi dira Elordi eta Zabaleta aurretik, baina Unai Laso aktibatu da. Joan den astean ez zuen jokatzerik izan, oker espaldimanago ezkerreko izterrean izan zuen arazo baten ondorioz, baina gaur berriro ere berragertu da, astebeteren ostean, astebeteren ondoren, eta egia esan ongi baino beto itzuli da. Ez du inolako zalantzarik eragin inongo momentutan. Egia da behar bada aste osoan zehar lehia gabe aritzeak, eta hainbeste astetan zehar lehian aritze horrek behar bada zalantzak ere eragin dizkiola hasieran defentsan, izan baitira zenbait pilota normalean Unai Lasok eraman bakarrik ez, dominatzera ere pasatzeko eramaten dituenak, eta badakigu aparteko hankak dituela, aparteko freskotasuna, eta horrek beste askorentzat defentsarako soilik diren pilotak Unai Lasorentzat atzera botatzekoak eta dominatzen hastekoak ere izaten dira, baina gaur horiek pare bat edo txapapera joan zaizkio, eta hor behar bada defentsan zalantza batzuk eragin zitzakeela ikusi dugu, baina berehala usatu ditu, errematean ikeragarri asmatu du, oso bizi mugitu du pilota, eta oro har bera izan da protagonista. Jonander Albisu ere beste partidetan baino galtzaileago ikusi dugu, hala ere partida bikaina jokatu du, Ataungo atzelariak asko eman dio, ia une oro Jose Javier Zabaleta dominatu du, bi atzelariak oso parekatuak izan dira, baina bereziki Jonander Albisu aparteko freskotasuna erakutsi du, eta bigarren zatian jaun eta jabe izan dira, 18 eta 16 aurreratu dira, oso berdinduta joan da bigarren zatia, baina egia Unai Laso ikusi dugun bezala elektriko, apur bat Aitor Elordi ere defentsan bortxatzen oso tanto gogorrak izan dira zenbait gorrientzat, eta horren ondorioz urdinak ere fisikoki hobeto iritsi dira norgehiagokaren amaierara, eta azkenerako horixe 18 eta 16 eta azkenerako partida 22 eta 17 amaitu da. Honen beste ez une honetan Elordik eta Zabaletak 7 punturekin jarraituko dute, oraindik ere ez dituzte bermatuak, ez dute bermatua finalerdietara zuzenean sailkatzea, ia da euren esku dagoela, baina atzo ere Zabalak eta Martijak 7. puntu hori eskuratu zuten, beraz ikusiko dugu ea finalerdietara zuzenean nortzuk sailkatzen diren eta nortzuk jokatu beharko dituzten playoff horiek, eta aldiz Laso eta Albisu joan den astetik finalerdietara zuzenean sailkatuak zeuden, baina gaur hala ere maila aparta eman dute. Unai Lasok ez du inolako zalantzarik eragin, aipatu dugun moduan joan den astean ez baitzuen jokatzerik izan, eta egia esan
bikote honek bikain hasi zuen txapelketa eta lehen fase hau bikain bukatzen ari da, gero noski finalerdiak beste kontu batzuk izaten dira, baina bikote honek itxura ederra dauka. Gogoratu beraz, Lasok eta Albisuk 22, Elordik eta Zabaletak 17 Gernikan.